Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan Xaloa Telebistako estudioan, lehenbiziko atalean, Nafar gobernuko albaitirua den Josu Sarobe izanen dugu gurean, ondotik Juan Cruz Iriartek, Baztango udaleko zinegotziak, pixka bat hiltegiaren inguruan eta udaberriko feria ere gainean dugu, asmoa da urten zorionez egiteko eta horren inguruko xehetasunak azalduko dizkigu eta azkenik saioari amaiera emateko Jokin Ramirez Abeltzainarekin egonen gara, bera Nafarroko Pireneik elkartean sarturik dago eta berak kontatuko digu ere Pireneik arraza nola dagoen eta elkartearen azken berriak. Saioaren hasieran esan bezala gurekin dugu hemen Josu Sarobe, bera Nafar gobernuko albaitirua dugu eta Josu azken aldian somatu da abeltzainen artean eta badela botiken inguruan badirudi arau berri bat edo gomendio batzuk non garbi dagoen edo gomendatzen da modu batera edo bestera jokatzea, ez dakit beti izaten da, ez da erraza, ez azienda duenak azkenean azienda osasuntsu mantentzeko ongi jokatu behar da eta hor daude botika bat ere, ez? Bai, eske ganaderoak azkenen azienda zaintzailea dire, baina azkenen baita ere elikadura edo alimentun produktorea dire bi gauza batean. Orduan baita ere, kasu handia eman behar zaio, jateko produktu hori zematen diogun pentsutik aparte, zematen diogun arraultzera edo esnera edo haragira gero pasatu behar dulakoz. Orduan deno badakigu eta logikamente ibili behar da dire erremedioak. Gero erremedioen barnean badire inbertze klase, binok uste nahi dena da antibiotikoak ibiltzen dire batzutan sobera harin. Eta uste nahi da ere bai gizartean sortzen nahi dire bakterio batzuk antibiotikotara resistenteak. Horrek erran nahi du, igual gu katarro normal bat sendatzen alginula antibiotiko batekin, bakteria horrek sortzen duna, igual ibiltzen dugun antibiotikoa ez dio jeus ere egin, zertaz. Izan du da selekzioi bat antibiotiko gaizki biltzeagatik eta bakteria hori resistentea bihurtu da antibiotiko hortara. Horregatik estatu mailan, Europa mailan eta reglamentoak zorroztu dire, ikusten nahi dugulakoz sobera bakteria direla paratzen resistenteak antibiotikotara. Orduan horreri nahi zaio eskua sartu. Bai, baina azkenean antibiotikoiek albaitiru batek zenbat ditu errezetatu edo ez dakit momentuan orain arte nola egiten zen, garbi. Teoriak eta orain zorrotzen dena da, beti albaitiru batek diagnostikatu behar du, errezetatu behar du antibiotikoa eta errezeta horrekin ganaderoa joaten dela dendara, komerzialetara edo farmazira erostera. Ze pasten da honez kasutan? Ganaderoak badu erremedioa sobrante entzeneko alditik, bezinok errandio honekin ere sendatzen alda, eta hori joaten dire, eta haunez kasutan jendea joaten da probatuz. Eta hau funtzionatzen du, bai edo ez, eta gero aparte denok badakigu antibiotikoa ez dela aspirina bat bezala, aspirina hartzen duzu gaur 3, bihar bat ere, gero bat, gero lo que sea. Antibiotikoa behin hasi ezkero ez da tratamentu bat, 3-4 aste bateko eguneko tratamentua kontinu ibili behar dena. Orduan, tratamentu horiek ez dire ongi egiten, eta bi bat ere dire sortzen txuzten da bakteria resistenteak. Zen ibiltzen badugu egun pare bat, gelditzen dira bakteria hilgabe, eta gero horiek berriz azten dire eta berriz azten. Orduan, erabilera ez da batere xusena honiz kasutan, sobera ere, eta gainera badakigu hemengo ganaderia ez da unitz, baina baita ere intensiban ibiltzen da gehiago. Bai, eta arau tegi hori edo gomendoiek baita ere bideratu izango dira albaiteruentzat, ez? Behar bade igual hain errex antibiotikoak emateko? Bai, nahi da baita ere bertze normatiba baten atera zer den el veterinario de explotación,
pues argitu exactamente zen karten du, pues claro, eta hala da, pues hemengo baserritan pues badire pues albaitir bat zerrindako bertzea, behiendako bertzea, errapeko minendako bertzea, maingurindako, osea bakotxa bai hain bertzea albaitero diferentia. Orduan baita ere nahi da pues figura de veterinario de explotación hori pixket responsable egiteko hortaz. Baina batez ere, pues, helburua da kontrol gehiago izate antibiotikotan, eta inkluso gainera atera behar dute baita ere estadistiketan mediak. Eta orduan ikusiko da, ganadero bakotxa badagon media gainetik edo medien azpitik. Orduan, hori oso horreiz kalkulatzen da. Orduan, errain dut, hori majo, zuaizara hemen sobera antibiotiko ibiltzen, tuzun azindako, behiendako edo erdindako, aizara sobera ibiltzen, haber ze pasten den hemen. Gero zen horrik hartuko diren ikusko da, bino. Aterako dire eta ikusten aldire estadistiketan zenbat antibiotiko biltzen duen bakotxak proporzionean bertzekin konparatuz. Bai, ongi ikusiko dugu jendeak ongi jokatzen duen eta gauzak bideratzen diren. Bestetik ere, badakigu lehen sektorea nola dagoen eta hor baudere esneako izten lan iten dutenak ez, bai esneko behiekin edo ardilekin, eta badirudiez laguntzaren bat edo aditu da hortikan ateriko ote den hauei bideratu edo, zer dakizu horren inguruan edo... Batez ere gaur publikatu dela boletin ofizialean laguntza batzuk, eta lehenbiziko sektorean, lehenbizikoak atera itxustena dire, behi pinto, eta gero esneko ardi eta esneko ontzendako, behi pintotan uste du lehenbiziko 40 behiak kobratuko dela 210 bat euro, urrengo 100 piko behi arte, ez dakit 148 euro, eta gero bertze gainekotan, zakezen bat exactamente, eta gero ardindako 15 bat euro buruko. Izanen dire laguntza batzuk, prinsipioz ez dituztena ganaderok eskatu behar, manen zaiela, ikusiko dire datuak eta horren araberen manen zaiela, eta gero bertze artikulu batean, bertze pakete hortan sartzen diren laguntza, haragiko behiendako, zerriendako, eta hori zen, logikamente batzu behi bertzei ez, hori da momentuz duguna boletin ofizialen atera dena, gero baita ere ikusin beharko da ere bai, haunez kasotan Nafarroa eta bioten da aparte konbenioaren roliongatik, baina momentuz ez dakigu eta momentuz bai laguntza hori izan dela. Bai, momentuan ez da arrazoirik ez esneko sektoreari bai emateko ez da besteri ez, edo zertaz hasi dire esnekoekin, edo... Pentsatzen dute sektore estrategiko diferenteak direlakoz, pentsu gehiago biltzen dira, baina pentsu ere oioak eta zerrek ere biltzen dute nahiko. Ez daki momentuz hori atera da, eta batzuko konten bertzeak errandenzko ino, eta guze, baina ikusiko da sobera martxa, bertze lekutikan ematen zaien bertzei ere bai, baina ikusi duguna da momentuz, ez du ganaderok laguntzik eskatu behar, manen zaio eta listo. Bai, egia esan sektorea beltz dago eta sektorea etorkizunean, sektorea hau indarra izateko, behar da jende berria sartu ez. Eta ez da beti izaten dira diru laguntza horiek edo lehen primera instalazion edo itzen den hori, eta badirudi ez duela arrakasta hundirik izaten azken aldian, ez? Gaztea sektorean sartzea ez dute bat ere erreza edo motibagarria, ez? Ni bastanen orokorrean jendea beti pesimista, bastanen gazte batzuk sartu dire, badakigu, sektore zarra dela, gero eta gutio, eta gero da sektore bat inbertitzea arriskutsua dela, zeren, eta logikamente bideratu beharko da alde batera edo bertzera, eta karo, sektorea bai kostean ez badire, eta badire ganadire batzuk intensiboagoa direnak, eskatzen dutela inbertsione gehiago, eta dependitzen zu haunez bertze faktoretaz. Eta intensibo horrek, igual hemen gure zonan, igual ez da rentable. Gureak bilatu beharko dugu bertze bat, pixket gastu gutiagokin, eta gastu gutiagoak dire, logikamente, estensibagoak. Horrek ez du erran nahi, estensiba edo intensiba, ez? Estensiba behar du intensibak ere bai, zen gure aratxeak sortzen direnak hemen, eta gero bidaltzen txugu zebadero intensibotara gizentzera, behorrak ere bai, biek dire komplementariok eta ez da gauza ez da xuri eta beltza, badire matiz haunitz, kolore haunitz, eta bino, gure zonan, badire gauz batzuk, gazte batzuk sartu direnak, eta gutxi gora bera, erraixa ez da, logikamente, bino, sartu direnak, eta gutxi gora bera bulugunarekin,
Eta dire lanean, orain sartzen dena buru ona behar du, freskoa behar du, eta goguak ere bai, afizionia, eta... Bai, garbi dago ere diversifikazioak, geroz da gehiago ikusten dela, ez diversifikatzea, askotan, ez? Nireetakoa, niz kasotan, arriskutsua da, nik iten dut gauzak horrela, erosten dut hemendik iten dut horrela, eta saltzen dut oneri. Pon. Planteamiento pixketarreza da, eta oraingo jendea bilatu hartu formula berriek, saiatu behar da bere kabur saltzen, kesi internet, kesi mugitu handik, asoziazionetik handik eta hemendik, eta hemen kosteak, logikamente, gerra honekin ikusi duguna, da, gero, dependitzen badugu, un 30% Ukrainiatik, eta horti moztzen badio, gaur da Ukrainia, bere izan da Argelia, eta ez izan da bertzetoki bat. Eskaro, dugu dependentzia honiz bertze faktoretaik eta moztuen bat zaigu, orain gaur egun wifi gabezkara jau, eta wifi kentzia ez da kostatzen. Eskaro, dependentzia hori, honez kasotan arriskutsua da. Bai, Josu, espero duzu bezala ez jende gaztea animatzea, buru argi duena eta afizioa eta laniteko gogoa, eta sektoreak zonaldean ere etorkizun bat izan dezala. Eskerrik asko, zure azalpen hauek emateagatik, eta aurrera gogonen gara berriz, mila esker. Zuei, gorte. Bigarren atal honetan, Juan Cruz Iriarterekin gaude, badakizue bera, bastan gudaleko zinegotzia dugula, nekazaritza, abeltzantza, mendiak eta barrere kudatzen ditu, eramaten ditu udalaren barruan, eta Juan Cruz, beti esan du, zorionekoak, bastanen iruritan hiltegi bat izatea, Loizuko hiltegia hor dugu aspalditxotik, okerrez baldin banago, iazko uda partean kudeak eta aldatu zenez, enpresa edo jendea eramaten duena, eta ezagit, ze udaletik, kontent zaudete zerbitzu hori eskaintzeaz, bastanen, eta ezagit, ze balorea zuiten duzu edo... Egierteko, orai kudeak eta aldatuz geroztik, oraiko enpresa berriunekin gu gustora gaude, arras ongi funtzionatzeute, badakigu lana gainezke ibili direla guberritan eta betiko afera da, eta pixketora aldera bajatzen zaie pixket, baina, gu konten gaude, pixket gui nahi dugu, pixket hiltegie funtzionatzea, ongi funtzionatzea, eta denendako zerbitzu beti izatea, garbi dugu guretako zerbitzu garrantzitsukoa dela bastanen, eta baita Malderreka eta Bortziri eta zonalde guzien, ez? Bidazoa, Asizu Garramorri urdazu bitek, beraraino denean, inkluso urruntxago ere bai, irundik eta badakigu tortzen direla ere bai, eta baina, guretako garrantzia handiko elemento bada bastanen, bai. Bai, eta ezinbesteko ez, azkenean bertako abeltzainek aukera izatea haziendori bertan hiltzea, hobe. Bai, dudik ezin, guretako, azkenean hemen baden produkzioa hemen hiltzen da, jendea bere etxetarako, bere etxean gizentzen duen bildoz edo zein zerri edo aratxe hor hiltzen aldu, pusketzen aldire, zatik eta gela hor dagolakotz, denendako, ez da esklusibo inorendako hor edo zeinek ibiltzen aldu. Eta uste dut arras elemento eta importantea dela hiltegie. Guri suposatzen dagune da, urtero mantenuko inbertsio batzuk inbehartu gule, zeratik batu urte desente, urte inguru hortan du hiltegi eta gauzek zarkitzen dire, eta behar dire berritu, horre suposatzen du inbertsio desente gudale aldetik, eta beti ere, pixket guretako lan gehiena edo maten dagune da inbertsioak. Enpresa berak funtzionatzen bali medu ongi, bezeroak konten badaude, dena ongi. Eta momentuz, harreman ona dugu enpresakin, eta kexa gutxitugu bezerotik orden guretako gauzona da. Guritokatzen zaigune da orai pixket, enpresa horrekin solastu, inbertsioak ikusten badugu plan bat egina, eta beti gauz betzuk aldatzen dire ez, baina beti inbertsioniakin hiltegie mantenitzeko eta berritzeko eta egokitzeko gaur egungo normak eta egirteko batzuk nahiko estriktuak dire, nahiko exigentiak hiltegi txikiunen dako, beste hiltegi industrial bat, orden pixket hor legea ez du bereizten, eta hor gaude pixket beti borroka horrekin Nafar gobernuakin ez, baina hortan segitiko dugu. Bai, eta segi dezala urtetan, eta beste ezaugarri bat bastanek duena da, lursail handia baditula, lursail komunalak hektaria asko badirela, eta horiek ere nolabait ere banatu behar izaten dire ez, abeltzainen artean eta nekazarien artean, eta badirudi ez, Nafar gobernutik pixko bat aldaketaren bat badagoela, edo hektaria gutxiago izanen direla ez?
Baztanen. Bai, Baztanek batu 10.000 hektarea pastuixetako komunalak banatzeko deitzen direna fiktizioak, berdarak hektaria fiktizia deitzen dagote. Da poligono eta partzela bat asmatu zutena bere garaian, pakek sortu abietu zela edo orai dela urte batzuk. Eta orai hartaino bazagon hektariak denendako, nahi zuten guztiek, inkluso Urdazubi, Zugarramurdi, inkluso Txalarko nekazariek eraman izan zuzte baztandik hektariak. Gain, baztandar ez diren guzik antzaizkio kenduz, gelditu ez diren baztandarren dako bakarrik, baina urtero kantidadioi hektariako puruoi txikituz bada. Ze pasatzen da, eta sortzen diren nekazari berriek, instalazio berriek gu lehenbiziko instalazio egiten duen jendeoi laguntzen diogu, 50 hektariakin, gure konpromiso politikoa da, eta mantenitzen dugu, orden zer du, ez izetekin gehiago banatzeko dutenei kenduen behartzaile, ez dugulakoz gehiago banatzeko. Aurten, ez dugu momentuz benpin, ez dugu lehenbiziko instalazioneko inorrez zein horritorri, asmentan idurizuen bazaudela bide nahi zutela, baina bat benpin errandagu ezetz, paperak eta ez duela denbora iman, eta printzipioz lehen urtean instalatiko da. Eta aurten hoxe, sorpresa izan da, Nafar gobernutik, torri zaigule mezu bet, erranez 270 hektaria gutu dugule banatzeko. Zer suposatzen duen horrek? Nola dugun dena banatpek, banatpetu dugun horiek kentzeko beharra. Zeratik ez dugu, orduen, hortan gaude, erabaki bet hartu dugu udalan, pixke sailkatu dugu hektaren kopuren abera, 150 eta 200 hektariako tarte hortan dauden jendeik endute 3 hektaria, 150 tarte hortan dauden jendeai 2 hektaria eta 30 eta 1 hektaria tarte hortan horiek hektaria. Eta horiekin osatzen dugu 200 eta 90 hektaria horiek. Eta hala ere, bali mezauden lehenbiziko instalazioan iten duen jendea, kendu beharko dituzke gehiago. Zer dugu, lan estra bat eta gauz afera bat, eztabaida sortzen duena, eta gu badakigu, jenendako paka arras nekazariendako importantea dela, eta, eztabaida eta serreak, eta guritzaigu bertzik gelditzen dugun pastela albezain ongi banatzea. Gero ere, batzuk erabiltzen dituzte ere, partikularren lur sailak ere ez, bereien kudeaketarako, hori ere, azkenean agertuko baliz nunbait, bereien hobe beharrez izango zen ere ez. Oide, paken ere, gara komunalei buruz, baina pakek ere sartzen dire partikularrak diren lur eremu horiek. Eta horre bakotxan, nekazari bakotxan beharko luke lan bat, eta erabiltzen duen lur eremu partikular horiek deklaratu paken. Eta horiek deklaratuz geroz, komunaletik beharreztuenak utzi komunalian banatzeko udalak ez. Gu badugu intiakin eta itzin dugu eta beste tekniko batzukin, eta gutxi gora bera 400 hektaria partikular deklaratzen ez direna paken. Kalkuletzen da badagola Baztanen. Gu ezin dugu edo ez dugu almenik jakiteko zein den edo zer ez den, eta orden bai Nafar gobernu eskatiko dugu beraiek identifiketzen dutuzte ze poligono partzela dauden deklaratu gabe partikularrak direnak, eta gero gu lan bat iten halko dugu aletik, saiatiko gara lan egiten, baina lortzen baginuke 400 hektariek identifikatzia eta deklaratzia guretako izan zen, komunaletik 400 hektari hurbil, uste dugu, kusi behar da dena afera nola dago, baina libretzen halko gintuela. Hola gabiltze, pixket, enkaje de bolillos erten den bezala iten handik eta hemendik, saiatzen gauzek albezain txugun iteko, baina guri heldu zaigun afera txusi beda, baina indarrikeko gauz beda. Hori da, azkenean ez da erreza, inbar da, eta da non gustura egitea esan duguna. Eta hori ni uste dut hoxe, bakotxak inbarko luke esfuerzo bat partikular horiek deklaratzen, eta azkenean eske deklaratzea ez du jaso posatzen, ez duzu jabetza galtzen, ez duzu bertzi galtzen baizik, eta zu deklaratzen duzu, eta orden komunalatik libratiko zitzaizkion guri hektaria batzuk. Norberak behitzen azkenen beria ez, eta nahi du alik eta gehien izan, eta... Oide, bai. Eta ja bukatzen joateko udaberrian sarturi gaude, eta Baztanen, Elizondon udaberriko feria, feri polita izaten da ere, garrantzitsua izaten da, eta azkeneko urte hauetan ospatu gabe edo ingabe geratu dena ez. Eta urtengoz badu albiste honak. Bai, azkeneko 2 urteketan ezin izan dugu ospatu, pandemia zelakoan, eta bai abietu ginen 2008 batean antolatzeko asmokin, baina azkenean ezin, eta ezin antolatu, eta urten ja abietu dugu, ustez iten halko dela, ikusite nola dagoen afera eta hola pixkot. Orden ilusionekin eta abietu dugu antolatzen, eta ja nahiko aintzinetu dugu afera, urteroko
ari lehiaketa izango da, bai izango dire bi ari muturgorri eta muturbeltza, eta antxoarikoak muturgorri eta muturbeltzak. Eta hemendik ez da egit, hartzain guztioi animetu parte hartzea, gazte horiek eta gogoakin dauden horiek, eta ezain gaztiak eta denei animetu parte hartzea lehiaketa hortan. Artesauak ere horregoin dire eta betiko gauzek. Data ze datan izanen da? Eguna izango da pirilako 22, Kostzileria, eta hoxe, hasiko da goizetik gauz bete eta bertzia, eta guardi arte. Bai. Hori da, guraldiak ere laguntzen duen, eta berriz ere poliki normalitate batera bueltatzen garen, eta behar dute ez, lehen sektorean daudenak hartzaileak eta nekazari eta beltzainak horrelako beste unak hartu ere, eta disfrutatu pixo bat ere lagun artean. Ba, hain uste dut hoxe legunok direla, beraiek elkartzeko, egon pixka bat, bere inguruko jendeakin harremanetan, eta inguruko jendea ere bai, ez da egite nekazari ez dena, edo bajatzen da ikustera hazienda, edo artesauen postuak ikustera, edo ez da egite pintxoak ere izango dire, bertako produktuekin inikeko pintxo batzuk, doain imatentuena udalak, eta hori gauzoi pixket daztatu, disfrutatu, egun politea trabaiela, dantzari aurrek ere izango dire, baztango dantzari aurrek, txikiek, ziztularie, giro polite montatiko da, espero ezagun eguraldi hona egitea, eta denak disfrutetzen dugun egun hortan, nekazari direnak eta nekazariek ez garenok. Horrela horrela izan dadila, eta Juan Cruz, zuri ere eskerrak eman, eta ongi segi beste bat arte. Bai, nahizen arte eta egin gara. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Saioa bukatzeko, estudiotik kanpora ateri gara, Idorpera noski, eta gurekin Jokin Ramirez dugu, bera Pireneika arrazarekin, urte askotan lanean aritzen den gizona. Eta Jokin, orain dela, iaz arte Pireneika elkarteko juntan zinen zu ere, gero kontatu zen egun nola atera zinen, elkartean jarraitzen duzu, eta urte horiten da asamblea edo batzar batez, eta orain dela berriki orain dela 10 bat egun egin zen, eta ezagit zer aipatzen aldu bertatik? Bai, egin zen dela 10 egun, ganden ozilean, eta intzien bazen aldaketa, gando urtean bi aldaketa izan ziren, nik nuen, eta beste laun batek, eta gero urte mazien 3 aldaketa, eta hirutik bide seitzote, lehendakari eta bezate seitzen du, eta ata dena da Juan Martin Elizondo Aribikoa, eta bai sartu de Patxi Xabiez, izalgoa da, eta bizkete gauzo egin ziren, gero urteroko kontuek, eta kontuek ongiata die, azkenean gastuik ez da egin, erosketa hondik ere ez, lehiaketa ezitekin ere azkenean dirui hor dago ere bai, eta sortu zen gero pixket bazen laguntza bat, erantzuten etodiko zela adaza autotonei, baina azkenean etorri zen Agustin Polbado, eta dantzakun intzuten bilera bat Madrilen, eta azkenean intzuten zituan ez dena adaza bat desagertzeko adiskuen, momentuen ez du laguntzaik. Laguntza zen 20 euro behiburuko, 2 urtetik goitikoen dako, eta momentuen duri ez dagoela. Azkenean, pentsatzen dute, azkenean Madrilen azkenean integrio duten beste behitikoiek, behituzte behen adazoiek, eta nahiko jauntxue die, eta pentsatzen dute laguntza ala gain dela. Eta ero pixka soaztu zen IBRD historionekin ez, biadera xertatu ez, azkenean indakute opatu xertu bat, ez dakute obligazio, obligazio madagute bihaute bereko otaindu, baina patuzten baldintza, bihazu azkenean espezio estatzen ez duzera matean komunaletara, bizitzeko salmentara ez, edo lehiaketa o plazetara ez duzera matean. Matean baizu IBRD negatiboa, bai eramaten duzu, baina, bezeki behute xertatuek ero negatiboa. Baina bakan bat baduna IBRD eta espa xertatue, baizu adiskue zuri kutsatzeko. Azkenean, jendea badutu daunitz, azken gehienek ingute xertatu, porque nik uste hemendi 2 urte buruen obligazio gutela, baina momentuen hori di baldintzak ez. Pireneiko feria aipatu duzu, eta orten zorionez eginen da, eta data ere ezagit urteroko gisara izanen da, iraila bukaera hortan edo? Bai, lehiaketein bada da, irailan 24 eta 25 izango da, eta urten betzazutin dugule, gandu urtean egia ginen eta eguna, baina azkenean etzen kantzen atzera ez. Eta lehenago badugu eta argazki lehiaketa, ekainain 20an nik ustean azken eguna, eta presentatzeko, bastan gutalian, eta badugu gogoa bixet
jazten bizket. Normalizatzen bizket. Bai, 2 urte zokarrez baldin banago, bueno, feria edo lehiaketa ez da egin. Bestela, bueno, Elizondoko plaza proposa da, ja langileak eta antolakuntzatik hartu duzuen martxa, eta segidan jarriko zaret, ez? Berriz ere lehengo plazan inbarreko lanak egin eta dan antolatzen, ez? Bai, azkenean udaletxeko langileak eta behia lotzeko materiala dena dago, ja badakiten nola hainbat den, martxan patiko du, pentsatzen eta urten, igual, bi urten bureno, ja, kasi dugan urtia, igual jende gutixo azaltuko dela, emiziko, ez da odexare, behar azaltzea iruzten buren, da, azienda behizule ezie, sokatik ibilie, eta, baina, behar martxan azteko gogoakin, bai. Bai, Enkante aldetikan, Enkanterik edo zuzer izanen da, bestela ezagiz ezenak edo zutu zuenak Pireneikatik elkartetikan, zentrotan da badazo zer berririk horren inguruan edo? Bai, irailan pentsazote hauten ingo dela ere bai, baina guai lehenik dago azkaute, izango da, apirilean asozioen pastu ondoren, izango da nik uste 24 igendia, eta badaude dozena bat zezenkoak ateko, daudena saba izan, baina, apirilean lehenean bereziko uten, nik uste hauten aberrekin ere emango dien bide o hiru, segun puntuazio matauten saba izan, ez? Eta maten modutena, bideo hiru eramango dien aberrekin, eta gaineakoak Enkantera azkautera. Guai hartio intzien, gandoztia intzien biztuala, guai eta bi urte biztuala intzien. Hauzten, hor daude, batzuna dute biztuala, zazuna dute presentziala. Gune ikunein presentziala, azkenean azienda luzitzen du gehiago toki mehen, ez? Eta nik uste, ez dago nalako adiskuik, ez? Bai, bestetik ez egite biltzar horretan, Pireneik elkarteko biltzar horretan, ez egite sensazio, nola zer esaten zuen jendea asko hurbildu zen, nola dago sektorea, nola zaudete egoera honetan? Hombre, sektorea ez dago ongi, ez, azkenean, beti ez dute, beti gara nik edo ez, beti gehatzen gara, baina aurten guaia pentsuek materia prima nola ganden, biatakusi, aparte gero gasolia estatuek ebitzeko, abonoare bai, abonoare gana goiti, eta azkenean, ahatxek izentzeko ez du. Prezioa, Iruña pixket igo da, baina, azkenean, igo den diferentzio nik ez duen tapatzen beze igoerak, ez? Bastango prezioa goño lehengua dire, eta, guai, benpin araiko hazien da, nola kanpora gain den, baimezen azarba izango zen nahiko diferentia, zaila izango zen. Guai, hazienda kanpora gain den, eta beti hortan kamusten da busket, ez? Baina problema da, hazienda ahatxek izentzeko. Pentsu goiti daie, eta badakit apirilean hemen Nafadoko etxe handi betek edan duela, eguneko 25 igoko dela, koltza neketan, azkenean, eta hori honiz de. Zure kasuan, partikularki, zuk batipat aretzeak nola saltzen zuze tamainakin, gizenduk, gaztik? Denetak, saldutu 60ko saldu die, aurten, bezatzuk txikitan, eta bezatzuk izendure, segun zer atzeden, zer formak, eta pusiz ez. Momentu ere. Momentu ere, azkenean, Ongi jokin, ikusten dugu garrantzitsua dela ez, Pireneik arraza konsumitzaientzat, Nafarroarentzat, Euskal Herri mailan ere garrantzia handia du, eta azkenean sektoreak arrazak zorionez indar handia hartu du, sektorean, seinale ona, genetikoki izugarrizko bilakera izan du, eta betikoa zuen lana ongi egiten duzue, eta gainontzeko faktore guzti horiek alde dauden, eta pixko bat boladon batean hurbiltzen zareten, ez? Hemen jendia saiatzen lana bezen ongi, baina pasak edo badi beste faktore batzuk ez daudena gure esku, eta hortara behar du pastu, ez? Pena da ez, porque azkenean heldu da, beti lehenik izan zen 2008ko krisisa, gero behar pandemia, eta behar hau dela, izango eragini, baina hau nintzen ikuste gerdako historiakin gauza honi zaitien igotzen, eta azkenean gauza estu da, Horte bizi dena nahiko latza edo pasten, Gainaz gauza asko igotzen dituzte behar badai arrazoi handirik gabe ez, dana nola garestitzen duten, gainontzeko ere garestitzen dute, eta tren hortara igotzen da jendea ez. Guai berian gasoilina edan duten ez, 20 zentimo matzutela bajatu, baina, azkenean, haidute igotzen gero diferentzio jausteko ez. Gauda izien ezten, gobernu sartua dela, egitea ze prezio zuten, sartua dela horien kontra, baina azkenean pixka da
Paripe bat iten dute, eta... zuen. Bueno, Joki, segi zuen lanean, ongi aritzen zarete, eta aurrerago ere, Pirineiak elkartearen inguruan berriri baldin bada, solastuko gara, bitartean ongi izan. Bale, mila esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.